buruz gora etzana, bilatu hankak aldaken zabaleran egotea, eta pelbisa jarrera neutroan ipini. Modu horretan jartzeko, jarri eskuaren taloia gandorri iliakoan eta atzak pubisean, eta eskua zuzen gelditu behar da. Herrialdeari bere espazio emanez. Besoak zure gorputzaren ondoan luzatu, eskuaurrak gorantz jarri, autoelongazio bat burutik eta espazio utziz kokotxean. Hemendik 3 arnasketa markatuko ditut. Arnasa hartzea, saietsak pixka bat irekiz eginen da, kajatorazikoa irekita mantenduz. 3 arnasketa markatuko ditut, eta 3. apnea bilatuko dut. Sudurretik hartuko dut arnasa eta ahotik bota. Hartu arnasa sudurretik eta eskatu poliki ahotik. Hartu eta bota poliki. Eta azkeneko aldia, hartu arnasa, eta arnasa botatzerakoan, ireki saietzak arnastu gabe. Besoak buru gainean kokatu. Eta 10 kontatuko dut. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, eta arnasten dut. Hartu arnasa sudurretik eta bota poliki ahotik. Hartu arnasa, bota berriz, eta beste behin hartu, gogoratu saietxetatik ireki behar duzula, eta ira botatzerakoan, ireki arraspoiki zure saietxak arnastu gabe. Besoak gora eraman, pelbisa beti jarreren neutroan mantenduz. 10 zenbatuko dut, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, arnastu. Eta 3. goaz. Hartu arnasa, bota poliki, ahotik. Hartu arnasa, bota, beste behin, hartu, eta ira botatzerakoan, ireki saietxak apnean, poliki. Berriz kokatu besoak, eta mantentzen dugu. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Gogoratu pelbisaren jarrera neutroa, 3, 2, 1, eta arnastu.